Eta kantutzarronekin murgilduko gara gaurko lehen tarte nagusian sexualitatea hitz egin behar dugu, eta gizonezkoen G puntuaren bila ariko gara, Elisabet Olaskoagarekin. Aurrekoan emakumezkoenaren buruz aritu ginen, nabardura egin behar dugu. Gizonezko cisgenero eta zari gara, alegia zakildun gizonezkotaz, gauzak argitze aldera, edozein zakildunek edozein zakildunen puntu G-aren inguruan ariko garela, esango dugu, eta hori, nabardura hori eginda, zeu iruditzen zaigu garrantzitsua dela, saiatuko gara une oro gizon edo mutil.g hori ez erabiltzen, eta, bueno, matizatzen gizon cisgeneroen inguruan edo zakila duten gizabanako eta zari garela, hori argituta, Elisabet, bueno, gizonezkoen edo zakildunen G puntua. Hori ere existitzen da eta? Bueno, badakizue, joan den astean komentatu genuen G puntua, ez? Aleman batek, Grahenberg, bere emazteari baginan ikutzen zionan leku konkretu batian, fase orgasmikan sartzen zala, horri jarri zion bere izkiaren, bere abizenaren lehenengo izkia. Orduan, zakildunek ez badaukate bagina, G puntori ez daukate. Baina, bueno, gizarte honetan dirudik parekatu behar da eta beraiek nahi dute G punto bat topatu. Baina, beraia daukate beste punto misterioso bat, baina ez da G punto Grahenberrekoa. Deitzen dugu P punto. Inigo, P punto. P puntoa. Bai. Baina hauren norbaitek asmatu zuelako edo? Hau, bueno, norbaitek aurkitu zuelako edo nola da? Hau teknikoagoa. Punto prostatikoa dalako. Prostata, pekin hasten denez, P puntoa. Galdetu dugu gure sareetan, mutilei, mutil cisgeneroi, baldakiten non dagoen beraien puntu G-a, eta 73%ak baiezkoa esan du. Gezurretan ari dira, G puntu G ez daukate? Bueno, baina hori, da parekatze hori beti, beraien baitaren nahi dute. Osea, beti ez daukagu guk, enbidia del pene hori estartu zigutena ez daukagu beti guk, beraiek ere bai, G puntuaren enbidia. Baina, bueno... baina, badago enbidia del pene? Bueno, Freuden teoria hori... Freuden teoria, bai, eta falocentrismo eta... Zabaldu zan asko, eta emakumea beti... Petelinaren enbidia genula. Bueno, gizonak dirudi ere bai, G puntuaren enbidia badutela. Eta, bueno, punto prostatikoa. Orduan P puntua deitzen diogu. Eta ez G. Ezberdintzeko, leku ezberdinetan dagoelako, gorputz ezberdina dalako, eta, naiz eta emakumeak prostata baita ere euki, gizonari deitzen diogu, prostatikoa eta P horrekin. Bueno, P puntuan segituan murgilduko gara, baina gizonezkoren bat animatu zaigo ez dira asko. Hemen gizonezkoak oso listoak gara, eta 73%ak omen dakigu G puntuan ondagoen, baina gero audio bat bidali eta honi erantzun emateko oso gutxi animatu zaizkigu. Nik ere erantzungo dut ez pentsa, baina eskerrik asko erantzun diguten bi hauei. Jakin ez entzun detenez ipurtzulo nomen dao. Baina, bueno, joandikan ez dugu probatu. Ikusiko dugu, beste konfinamentu fuerte bat etortze baldima da eta ez baldima dakigu zein, igual hasi behar da puntu G-a aurkitzen edo. Hau, batek esan digu. Alperra zer da Bai, denbora falta omen. Baina, tira, eskertzen diogu, entzule horri, eta beste honek ere erantzun digu, Bueno, G puntua, gizonezkoa, jakin omen dakigu non dagoen, baina nahiago. Ez da aurkituta, nite kasuan. Eta emakumena aldiz, aurkitu nuen, edo hori esan zidatan. Esango dugu aurreko paretean, vaginaren aurreko paretean aurkitzen den olako
zirrikitu bat ezkutatuta, eta atoz eginaz, horrela, esan zidaten, aurkituko nuela. Bueno, eta zorte izan nuen dirudienez. Bueno, entzule honek, ez dugu guk egin, baina bere hautsa moldatuta publikatu du, pentsa, oraindik ere zelako estigma G puntuaren inguruan aritzeko, komplikatu den dena. Bueno, ez da egit ondo ulertzen zitzaion, esaten zuen, mutiana jakin baina nahiago bilatu ez, eta neskarena behin esan ziola neska batek bilatu zuela, eta esan ziola aurreko vaginaren aurreko paretean, atoz enekienik ator gabonetako kantuak G puntuari referentziarik egiten zionik, baina tira. Atoz. Asko gustatu zait esan dula, topatu nuen edo hori esan zidaten. Bueno, horrek zilegitasuna ematen dio, ez? Bai. Askotan gizonezkoek uste dugu, eske hau da, ez, esan zidaten antxe zebilela, ez omen zebilela inoker, beraz ez dago gaizki. Nik esan bara izut Elisabet, aurreko astean aurreratu zenidan, ontaz zitze egingo genuela, susmoren bat banuen nuntze bilen, eta baiestatzen saiatu nintzen sarean, eta baita bilatzen ere, baina onartu behar dizut, kosta egin zaidala. Ez dakit, bilaketa horretan laguntzeko moduko komendiorik emango diguzun gaur, edo bestela, saiatuko naiz beste batean gehiago, baina kosta zait bertara heltzea. Ez que zuaitu zea G puntuan bila eta P puntuan bila. Ja, akaso hori jakin izan banu, hortxe, a ber, G puntua, eta Salamankara dia luziaten, da gero Salamankati bueltan, da galduta, eta azkenean, gaizki. Bueno, prostata orduan, P puntua, zer da eta nun dagoen? Lehenengo galdera. Ni bilibili nintzen, baina teknika oso zehatzi gabe, eta esan da bezala mapa ere oso garbien eukan, zen G puntuaren bilen eta ez P puntuaren bila Elisabet. Beraz, argitu kontzeptuak eta egingo dugu beste saiakera. Bueno, oso ondo zoazte, oso ondo. Bidea ondo daukazue, argi daukazue. Hori bai, neskekin bezala, vaginadunekin bezala, askotan errazagoa da beste batek bilatzea eta egitea ator hori, gauza bera gertatzen da P puntuarekin. Askotan errazagoa da beste baten laguntzarekin. Utzi, erlajatu eta bestea jutea, esploratzen eta topatzen duena, hor dago. Eta bueno, prostata, badakizu da glandula bat, eta glandula hori, funtzio ezberdinak ditu. Funtzio bada, likido prostatikoa egitea, eta semenen komponente bat izango da, hasiaren komponente bat. Baita ere, likido semiotikoarekin, espermatozoidearekin, eta prostata likido hori egitea, gero kanporatuko da. Baina prostata dauka baita ere beste funtzio garrantzitsu bat, eta da, estitazioan sakila tentetzea. Prostata gaizki dijoanean, eta gizonak, zakildunak, cis gizonak, arazoak dutenean prostatarekin, askotan baita ere erekzio arazoak dituzte. Orduan da glandula bat oso garrantzitsua, zakila ondo juteko, ondo funtzionatzeko, tentetzeko, zaindu behar dana. Eta prostata hori zapaltzen den bakoitzean, egingo duna izango da zakila tentetzea. Adibidez, gizonak goizetan, gauean 8 ordu eginda, altxatu gabe pixa egitera, besiga ondo beteta dagoela, pixuarekin prostata zapaltzen dunean, normalean nola altxatzen dira? Zakiltzoa tenterekin. Eta hor askotan ez dago estitazioa. Baina, funtzionatzen dulako prostata ondo, zakila tentetzen da. Imaginatu, estitatuta zaudela, goxo zaudela. Prostata zapaltzen da, zakila jatente dagoenean, estitazioa, dirudienez, nik noski ez dut probatu, zakila ez dudanez, ez dakit, baina esaten dutena, areagotu egiten da estitazio hori, intensoagoa da, eta orgasmoa ere bai. Orduan? Elisabet, zuk asko dakizu sexu tantrikoari buruz, uste dut. Badu lotura
sexu tantrikoak edo tantraren amaiera horrek prostatarekin edo ez? Bueno, principios ez, Principios ez. Principios tantra da bizitzeko era bat, sexualitatea bizitzeko era bat, helburua da meditatzea, barruraka joatea eta kontzientzia irekitzea eta erlajazioaren bidez egiten da. Guk hemen beti sexualitatean bilatzen dana eta erakusten digutena pornoan eta da eszitatzea, genitala eszitatzea eta genitala deskargatzea. Orgasmoren bidez, ejakulazioaren bidez, eta hor energia ez da mugitzen. Bakarrik kargatu eta deskargatu. Eta tantran helburua da kargatu, energia hori zabaldu gorputzatik eta ez deskargatu. Baina hortarako presente egon behar zara, gorputzan ondo kokatu egon behar zara, eta ez dago helburua. Bakarrik hor egotea zurekin. Eta bestekin zaudenean, zurekin eta bestearekin. Beti presente, orain eta hemen. Helbururik gabe. Bai, ez dakit ulertzen den ondo. Bai. Bueno, nik uste beste saio bat eskaini behar diogula sexu tantrikoari noski, baina bai, ez dakit nik inoiz entzun dion norbaiti kontentzio hortan gero takto prostatikoaren bitartez lortu daitekela ejakulazio bat, eta segurazki hor kontzeptuak dauden astuta, eta argituko diguzu beraz, bai, ez dago zertan gaur tantran murgildu beharrik, hori ere gai zabala da, eta uste dut tarte luzerako hartuko digula. Beno, beraz, aipatzen zenuen, beste pertsona batek hori bilatzea, P puntua edo prostataren estimulazioa bilatzea, erresagoa dela gizonezkotan, guk gure buruari bilatzea baino. Bai, askotan gauza bera gertatzen da, aluarekin, eta baita ere gizona ipurditik batek esaten bezala, hortik oso erraz iristen da prostatara, da leku bakarra iristeko prostatara, ez daukagu beste zuloak iristeko, eta ipurditik iritsiko ginen, gauza bera G puntua bezala ez dala asko sartu behar, bakarrik falange batekin nahikoa da, prostatarekin gauza bera gertatzen da. Baina beste zentzuan. Eta norberak egitean batzutan komplikatuagoa da. Beraz, aurreko pareta beharrean, atzeko pareta deituko genioke, ezta? Bai, dekalderuz. Hori egiteko norberak aurretik, hankatartetik atza sartuta nahiko nekez egingo du, aldiz bizkarretik besoa eraman da, akaso horrela, baino bai, ez da oso postura erresa, ez? Gizon batzuk, sakildun batzuk oso ondo moldatzen dira beraie bakarrik, lortzen dute, eta baina beste askok esaten dute, asko sobeto, bikoteak edo egiten badizu. Zu erosogo zaude, lasaiago, eta usten zehar, besteak topatzea, eta jolas moduan, hemen baita ere, zuloak, penetrableak edo barneratzeko ez gea bakarrik emakumeak, edo aluak dugunak. Hori garbi dago. Eta hor badaukagu literatura pilo bat, ez hau zentzu bakarreko zuloa da, eta horrelako txorrada pila gizonezko oso presente izan ditugunak, eta kakazarra. Bueno, eta horretarako mapa garbi eukita aproposa litzateke, ez? Mapa garbi. Claro. Mapa garbi. Hori ere egin daiteke. Hori baino lehenago ez, mapa garbiarekin. Bai, garbitze egingo dugu, ze mapa garbi niretzako da nondik nora joan behar duzun, eta zuk esan nahi duzuna da sakondu beharreko zulo hori aurretik garbitzea edo garbi egotea. Bai, ez hori ere egin daiteke. Bai, ez erreza, heltzeko? Erraza da. Claro. Denok daukagu dutxa etxian, ez? Lehenengo dutxatik pasa, badugu, eta garbi jolasteko, baina baita ere... Edo ustuta behintzat. Hombre, estualdi batean olako gauzak egitea ez da egokiena, ez? Baina, tira.
Baina, bueno, badakizue baita ere, gure kakitak ez direla ipurdian gordetzen. Orduan, ipurdia ere bai, gure vagina bezala edo gure ahoa bezala ireki eta itxi egiten da. Lubrikatu egiten da, eta bera bakarrik barrutik garbitzen da. Ez daukagu eskobila bat berezia hortarako. Orduan, gorputza ez da zikina. Eta gure gorputzeko genitalak eta ez dira zikinak. Hor baita ere ikasketa daukagu zikinarekin eta ez da zikina. Ez gure flujoak eta... Ja, nik erosotasunagatik esan dut, Bai, nik bai esan beharra daukat, ez dakit, iruditzen zaidala, badagola hor ere zerbait kulturalki burutik kendu beharrekoa, ez? Ze gertatzen da, niri bintzat gertatu zait, esperientzia analak izaterako orduan, arrastuak ager daitezke, eta batzutan norbaitiak aso ikaragarri deserosoak egiten zaizkio. Bueno, gerta daiteke, eta ez dakit, hori gure gorputzaren zati bat ere bada, eta ez dakit, ez dauka alako misterio berezirik egia da, ikaragarrizko nazke ematen bali badizu, edo bintza jakizu gerta daitekela, horrelako gozak egiterakoan, zure atzean, zure azkazalean, edo zure zakilean, arrastorik topatzea, baina, bueno, no worries, osea, ez dakit. Natura. Esango genuke gure saioan, ez, nik uste... Keep calm and bigarren kafea. Inengo arazorik gabe. Hala ere, Elisabet, tabu asko dago honen ingurun, eta askotan P puntua homosexualitateakin erlazionatzea lako, ezta? Bai, argi dago, homosexualak oso azkarrak dira. Oso argi dute, plazerra handia ematen dula P puntu hori ikutzea, eta esango dizuet, ez homosexuala bakarrik. Hemen baitare moral bikoitza hori oso zabalduta dago. Porque emakumeari ipurditik ematea oso onartuta dago. Eta pornografian oso ondo ikusten da. Baina gero gizona berarekin ez. Hemen rasero berdina biontzat, ez? Bai, zalantzari gabe, baina hor esaten dudana, ez, diskurso heteropatriarkalean oso sartuta dago hori ez, no? Nere ipurdia irtera soileko bidea da, eta hemen ez da zer sartzen. Nik esango nuke, COVID-ak erakutsi digula badagoela gorputzean zulo bat, bueno, hemen ere norbaitek kontrako esango du, noski. Niri behintzat barruraka oso ezerosea egiten zaidana, eta da, sudurzuloak PCR bat egiterakoan. Hori baino gauzago gorragorik ez dago. Baina gero konturatu naiz, nik ez dut horrelako zaletasunik izan, baina da jendea baiet, zurretik barrena gauzak sartzen dituena, eta, klaro, hemen, dena ohitura kontua izango da, baina tira, PCR-ak oso ezeroso egiten zaizkin niri behintzat, eta esango nuke gorputzean, irterako zuloa izatekotan niretzako hori dela hola mugatuko nuken bakarra. Ez dakitekoan norbait gustatu zaiona, PCR-a ez, baino beste zerbait. Igual gozatuko du esan ezu. Ez que ez zaitu bitzen. Nik ikusi hau jentea barrez, momentu horretan. Bai, Bai, palu hori zurretik sartzerako momentuan barrez hasi dana, baina barrez... Ez dakit zer dan okerragoa. Ez dakit. Ze ona. Bai, batuntzako igual... Adari, uste dut jende askok behintzat malkoren bat ateratzen duela. Nik lehenguan hirugarrena baino azken garaiko bigarren PCR egitera joan eta esan nion ez dakit erizainari edo. Igual negarrengo, ez dela asko egiten dezu, ez da zer pasatzen. Bale, ez zaite larritu, aguantatuko etor aldan modun, baina hoi sentsazio zeroso. Ui, baina zeratik aguantatu negarra. Ez, bai, baina aguantatu esan dut geldik, ez? Joera da, ostras, ateratzeko palitrokea hortik eta ez da inerosoa izaten. Oraindik ez dut esperientzia hori. Ez? Oba, zeukitie. Barkatu, Elisabet, galdu zaitutur, nik, mintzat. Zer? Ez galdu zaitut azkeneko esaldi hori ez dut ulertu. Ez dutela esperientzia hori euki. Lasai. PCR-erik egin oraindik. Ondo zara horrelako esperientziarik gabe. Baina hori bai, sudurtzuloarekin arazoak badituzue, uler dezakegu. Nik behintzat ulertzen dut hori oso zerosoa dara. Gorputzeko gainontzeko zuloak esperimentatzeko daude. Hori da, ez? Pixkat, mentalidadea ireki, ez? Gorputzak aukera handiak ematen ditu,
Eta ez mugatu bakarrik, gauza batzutara da, probatu, esperimentatu, eta ikusi, agian, balio dizu. Baina ja, buruarekin esaten badugu ezetz, laburtzen ari gea gu geu. Ba, guk ere laburtuko dugu, Elisabet Olaskoaga Zeizaren mezua, gizonezkook P puntua dugu, zakildunok, gizonezko cisgenerok P puntua dugu, uzkitik barrena aurki daiteke, baina atzeko pareteruntz, prostataruntz, eta erresagoa da, beste pertsona batek lagunduta hori estimulatzea, norberak topatzea, baino naiz eta batzuk oso ondo moldatzen diren. Eta utzi aurriritziak eta gure zama kulturalak alde batera, eta gozatu P puntuaz. Horrela labur bildu liteke, Elisabet? Oso ondo labur bilduta. Ba, mila esker Elisabet Olaskoaga Ezeiza, datorren astean gehiago, kontatuko guzu tartean zerri buruz ariko garen, eta gogoratu, tantrarenare hortxe daukagula, akaso, ez dakit, bi ataletan kontatu beharko dugun, bi astelenetan denbora lasa izateko, ze hor badago, alako sakontasun filosofiko eta emozional bat, eta ez da gauza erresa izango azaltzeko. Tantra bizitu behar da. Osea, esperimentatu behar da. Vale, bardun, zaila da. egingo dugu, astelen batean saioa bukatzen danean, Elisabet Olaskoagaren tailerra. Baina ja, mikrofono eta kamerari gabe. Eskerrik asko, Elisabete. Venga. Datorren astera arte. Adio.